Arratsaldeon guztioi, Euskal Telebistaren ikusentzule zareterontzat orain txirrindularitzaren ostean estropadak zuzenean Euskotren eta Euskolabel ligetako saioak Getxotik. Arraunlariak pronto, harri luzeko kaian kokatuta gaude, beraz antolaketak erabaki du aintzinako estropada eremua errekuperatzea eta horri buruz lehen galdera tira batean atariko minutua jan egin dizkigute eta Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zure ere, Mikel. Harri luze kaian gaude, eremu zaharra errekuperatu da, kirol portu berrian, nola bitezateko? Hori da, tradizio handia izan zuen estropada eremua eta itxaso aldiarekin eta benetan etoki ikusgarria da. Gaur alako konturik ez dago, gaur haizea protagonista izango dugu, Mikel, eta marea bizia. Halaxe da, haizea une honetan 14 kilometro orduko ipar mendebaldetik eta Zaragandarak ere kontatuko digu uretan baita nolako sentsazioa dituen estropada atari honetan. Arratsaldeon Sara, zurea da hitza. Baita zure ere, Mikel, Ibon, ikusentzule, haizea aipatu duzue eta haizea izango da protagonista gaur zalantzarik gabe. 8 kilometro orduko haizea emana zegoen, baina gehiago dago, une honetan oraintxe zuk esan duzun bezala, Mikel, 14 kilometro orduko ufadak ere neurtu ditugu, eta alaze bilko da, 15 eta 20 kilometro ordu bitartean haizea olaturik ez, metro erdingurukoak, eta beti bezala gure ontzi honetan protagonistekin hitz egiteko abagunea izango dugu. Uretan daude dagoeneko protagonista, baina lehenago ere eurekin hitz egiteko aukera izan dugu, eta hause kontatu digutena. Antes por no era clásico, para nosotras es nuevo, pues lo afrontamos con ganas, lo que me has dicho tú, al final hemos estado unas semanas sin liga, teníamos ganas de volver a lo que es la liga y pienso que, bueno, que el equipo está bien, como te digo, con muchas ganas y esperemos que todo salga bien, que rememos bien y que en las quedes no haya mucha diferencia. Horratzeko putzu hortan esan dizun bezala gaude, baina animauta gaude. Ekipua ondo aida entrenatzen, nik uste lehengo astebukaeran ligako estropak onak ingenitula, da pixkat animoso eta gaur kapaz gehan, atzeko bosto bitatikan, bati baino gehiago atzetik usteko eta saiatuko geha txanda irabazten, nik uste, oso berdintuta daula gauza eta erosein detaileek erabaki dezakela, ziaboga txar bat edo rekorridua ondo ezitia, edo zein detaile txikik kastigatu dezakela eta bukera artemen borrokatu beharra da. Bueno, guk ezagutzen dugu, arrezetik gatoz eta bakio kanpo regatea nola, 6 kaletan gehala, gure asmoa betikoa, tanda pixkat borrokatu eta aldeun estropeik horrena atetzen. Gure asmoa izango da, puret azkeneko tendentzize mantentzea. Gure etxako azkeneko 3 estropadako zonak egin ditugu, nahiz eta batean bakarrek irabazi, baina bakigu ligan gure badugun aurreko muturrean sartutie, hasi bigar gara aurreko hori puntuak kentzen eta horretako gaur irabazi behar dugu. Baina bakigu hori oso zaila izango dela, gure asmoa hori izango da irabaztie. Teknikarien hitzak, estropada eremua pronto, zaleak ereaga ondartzan ere bai batzuk, eta dida batean, Asti eta Euskalmet erakundeen laguntzarekin eta Ibon Gaztañazpiren eskutik, estropada eremuari buruzko xehetasun guztia. Harri luzeko estropada eremua, garai bateko eremu oso klasikoa. Hala, hemen gu gauden gune honetan, barruko balizetan, 5 metro urteko ikeazberarik, handienean, beraz, ondo nahikoa baiarronerako, baino gehiegi ez, eta ondo ezberdintasuna kanpoa. 4. kaleak, 4 metro eta 11 metro lehenbizikoak. Beraz, korronte gehiago izango da lehenbiziko kale horren inguruan. Eta estropada eremuaren erdiek kaldean, joera, berdina 12 metro lehenbiziko kaleak, eta 4. kalean ondo dezente gutxiago. Jarraian, bataz besteko olatuaren altuera, iragarpenaren arabera, eta orain txekusten ari garenaren arabera, metro erdiko olatuak kanpoko balizetan, ekarrialdiarekin handiagoak izan daitezkeenak eta neurri hori nahiko modu homogeneoan mantentzen da eremu honetan barruan ere horra ikusi dezakegu metro erdiko bataz besteko olatua. Beraz, gaurko baldintza hauekin bere biziko garrantzia hartuko du marearekin batera haizeak eta haizea une honetan ari gara ikusten nola sartzen den ipar mendebaldeko ikutuarekin eta esango nuke erabat zuzen sartzen ari dela une honetan estropada eremura.
Hauek beraz estropadaren moari buruzko xehetasunak eta sailkapen nagusia horrela dugu 6 jardunaldi jokatu eta gero hori jok 4 garaipen eta 22 puntu Arraun Lagunak 20 puntu 2 garaipen, 3. Donostiarra, 4. Tolosaldea eta kale sosketak ekarri diguna, lehen kaletik Orio, 2. Donostiarra, 3. Arraun Lagunak, 4. Tolosaldea. Eta esan beharrik ez dago, nolako garrantzia duen gaurko honek, batipat Euskadiko txapelketaren ostean, Ibon Gaztaiazpi hori jotarrentzat. Albistea hemen da, June Aranbarri, Euskadiko txapelketan bezala, gaur ere, hanketik arituko dela bere arazoak gainditu eta gero. Hori da, Nagore Urdanpileta, 2. tostara, gero Eider Barba, gaur 3. urra geratu da, lehorrean eta baborrean beste nobedadea, Mikel Espaldan, noa 2 año, eta gero bestetik. Galiziarra. Hori da, Andrea Ubina beste Galiziarra 5. tostan, gaur Magi Alkain, atxedenerako lehorrean. Bueno, bestetik 2. kaletik Donostiarra, Nerea Perez patroilanetan, harrigarri iruditu zait, ondiz leku barriren kokapena, banda batetik, zein bestetik eta hainbat leku ezberdinetan. Brankatik atzera, gaur ondiz Trebea leku barri. olimpiareran ere goi mailako arraunlaria. Gaur, 5. tosta baborretik, akeko estriborranetara, Olatz López mugitu du, Angela Castro sartu da, Inoa Eskobal, eta baborrean beriz, Sara Erroteta sartuta. Hemen, Mikel, Arraun Lagunaken, astelenean Euskadiko txapelketa irabazi zuen taldearekin, nobedade bat, Naiara Martin, gaur sartu da. Arrobikoa. Hori da, 3. tostan jokatu zuen Alejandra Ríos 5. eraman du, Juan Mari Etxabek, eta lehorrean geratu da Laura Jaramillo. Bueno, eta hemen Tolosaldeari dagokionez albistea gaur, Maialen Amondaren dela patroia. Hori da, eta beste 3 tosta ipagarri edo, 3. tosta estriborrean Ane Zelaia gaur, 5. estriborrean Malen Oiartzabal, eta tosta berean, beste aldean 5. Irati Gurtxa. Gainerako arraulariak, pasaden azkeneko estropadantan ibilitakoak, Mikel, eta niretzat, nobedade garrantzitsuak gaur, lehenbiziko aldiz, 7 20 gutxi inguruan izango da, itxas gora, eta gure emanaldiarekin urak buelta hartuko du. Buelta hartuko du, bizitzen ari. Horrek duen eragin guztiarekin. Koefizienta 76koa da, altua. 76, pasaden astean 45, pentsa, urak bizitzen ari dira. Eta ea, ura aldatzen denean, ura berantz azten denean, ea izeak gelditzen. Bueno, hori ere kokatu da, liderra, lehen kaletik. Aizea indartxu, Mikel? Aizea indartxu. Aizea guantxe bertan, 17 kilometro orduko. Ea ba. Bandera txuria, Erne. Semaforo berdea eta badoaz. Hasi da Jaun Andreok etxoko 14. ikurrina. Hemengo Palmaresean San Juanes 6 garaipen ditu hori jok bi. Gero garaipen batekin, Galizia, Gipuzkoa bere garaian hasi da hortan, Getaria Tolosa elkarrekin, Zumaia eta Arraun Lagunak. Joan zen urtean Arraun Lagunak izan zen garaile. Ea oraingo honetan, Arraun, Orio, Tolosa aldea segundu bateko tartean eta Euskadiko txapelketaren ostean Etxaberen taldea branka aurretik sartu nahia. Hori da, eta Euskadiko txapelketako egitura mantendu egiten du. Horre, hemen hola nahi peskadorek garri zuen, estriborrankera, Xubanen eraman zuen 2. tostara, Lorea Etxabe 2. tostara ere bai, badirudi, Etxaberen apustua, bizkarrezurrau mantentzea dela, honi eustea. Kontutan hartu, hemendik aurrera, hau gizonezkoetan nabarmenagoa izango da oraindik, luzeagoa dela lehiaketa, baina falta diren estropada denak Euskotren digan itxaso zabaleko, itxaso zabalekoa, edo itxasoan behintzat izango diren. Orio, Arraun Lagunaken parea, eta ontzi bat hartu dute jadanik biek, Tolosaldea eta Donostiarraren aurretik. Gorretik dio, egundarainek, ze burruka dagoen, hauek Donostiarrarekin, lehia bat, eta Oriok eta Arraun Lagunakek garaipenei begira beste bat. Eta Tolosaldea, Mikel, inork ez badaki, aurten 3 patroi ditu. Halaxe da. Hori zakit, askotan ez da gertatzen, gaur Maialen Amondaren, Olaia Barriuso, ura ere gaztea, eta gero... Urtean Trintxerpeko mutilen patroi izan dakoa. Hemen Andrea Astudillo, ze burruka gogorra, hasieratik Orio eta Arraun Lagunaken artean. Begira Arraun Lagunak, 35 palazpi. Horre ikusten da, arraunketa asentatu, eta Orio, ea? Hemen Oriotara.
35 palada pasatxo. Begira aizia, aizia handia da bilo. Hogei, orantxe bertan, iparretik garbi, 19-20 kilometro orduko. Olatuak hor kanpoan dagoen buiak ematen diguna, metro erdikoa iragarrita zegoen une honetan 0,3. Eta periodoa 6 segundu terdi, zazpi, bueno, sortzira ere, bai orain datua. Hauxe zen, hain zuzen, zazpi sortzi iragarritakoa. Baina haizea da albiste, ez baitira ufadatxo batzuk. Haizea jarraian datorre indartxu, hori da. Zeitzaltzen ventiladorea. Eta Tolosaldea, Donostiarraren aurretik kokatuta, segundutxo eskais bat da, baina psikologikoki haientzat oso baliotsua. Hor norabideak ere lehiatilean. Bestea, Mikel, norbaite pentsalezake, hemen ikusita, bueno, Abrako eskolerak eta garabiak eta bar, baina hau, lehen aipatu duzu itxaso zabala ez, hemen lehorraren gainean gaudelako, baina lantzatokia erabatekoa aparta da. Bai. Arrantzan ere ibiltzen dira. Bueno, eta bide batez esan dezagun, estropada eremu hau, batzuk esan dute, estropada eremu berria, ez da horrela, estropada hau aspaldikoa da. 2003an, ligaren lehen edizioan, El Corte Inglés bandera estropada eremu honetan jokatu zen. Eta hemen txeislari, Ibon Gaztañazpi jauna, orduan arraunlari eta garaile izan dakoa. Bai jauna, alaxe da. Horrelaxe egokitu zen, ligako azkeneko estropada zen ura, Mikel. Eta etzen puntua garria izan. Hori da. Niri egia esan, berriro ere, hau berreskuratzea, eta lehengoa ere, Portu Zarreko eremua, nik gustuko nuen, behar bada, Lehenbiziko kalean eta erreponpa gehiegi, baina begira, getxo bezalako, herri batek, herri handia da, bi eremu, zergatik, urte batean, hurrengoan bestean, egin daiteke. Donostian ere gertatzen da. Telebistaren ikuspegia, orain harri luzekeo kaitik, alde batetik ere agaondartza, kanpokaldean Aixerro eta inguru guzti hori, hain zuzen getxoko herria dugula, aurrez aurre. Arraulagunak maniobra egiteko 300 metro eskaz eta ze burruka polita, arraulagunak eta Orioren artean, eta baita atzekoa ere, Tolosaldea eta Donostiarraren artean. Hor, Donostiarra duen errenta ederra da, 4 puntu, bien arteko lehiei begira. Hemen Donostiarra, Euskadiko txapelketa irabazi eta gero. Ikusi, hauxe da, brankaz branka, burruka bizian. San Nikolas ontzia eta Lugainen. Orio biziago, hau nobeda egiten zaite. Normalean Orio 34 pala terdian dabil, arraun palada bat gehiagoan, eta gaur, begira, 34 pasatxo harrapatu dizkiot, arraun ia 35, eta Orio, nire kronoan, palada bat gehiagoan. Atzekaldetik Tolosaldeak orain lehen aldiz 2 segundo gaurko lehia honetan Donostiarrari, baita 3 ere. 35 pala orentxe arraun, eta Oriok, 36. Ziabogan dagoeneko, Lan erditara hurbiltzen. Hortxe dira baliza. Bueno, segundutxo bat aurretik irudienez, Donostiarrak. Hor da Belartieta eta Biki Pinillo. Ea ba maniobra. Estuagoa Oriok, ea ateratzean, Bost eta 54 bientzat hartutako kronoa. Ateratzen tostaren bat aurretik Orio iruditu zait, Tolosa pasa eginda. Eta Donostiarrak badu aukera hor, galdutakoa errekuperatzeko. Orain, bigarren luzea, hasi bezain askar Oriok segundutxo bat, arraulagunaki, Ziabogan irabazitako segundua. Orain bi. Beste bat, Eta orain badirudi hemen olaturik ez dagoela, baina olatua badago, eta bajua izanagatik asko pultzatzen duena. Begiratu bestela zer erretatu zen, aurten zierre. Olatu gaur baino gehiago, baina olatu baju horretan, ze aberia egin zuen Donostiarraren gizonezko treniru. Ea ba, momentu garrantzitsua orain, Euskotren ligari begira. Ez gaurko bandera jokoan delako, getxoko 14. ikurrina emaku bentzat Jose Antonio Agirre endakaria zenaren omenezko estropada da. Hau, baita gizonezkoena ere, baina honek beste esan nahi badu. Gatoz, Euskadiko txapelketa jokatuta, Euskadiko txapelketan txanda ezberdinetan arituta, naturak ere beste aldaketa batzuk ekarri zituen, eta ikurrina arraunek irabazi zuen lehen txandatik eta hori aurre hartu zion. Ea gaur, gogoratu Oriok 22 puntu dituela Euskotren ligan, liderra da, arraun lagunak bigarren, 20 punturekin.
Ea norabideak, ura oraindik gorantz, eta korronte gehiago, egongo da lehenbiziko kale horretan. Une honetan korrontea aldeko izango luke, Orio. Baina hemen eremu honetan gaur nazten dira, itxasoa, haizea, korrontea, hirurak batera, ez dago batere argi. Ondo gehiago, Orioren kale horretatik, eta begira noruntz joan diren, nahiko ari gara zero ikusten. kale aldera. Zerbaiten bila bai, biak estriborrera jo dute. Hemen Abratik, Ibai Zabalera datorren korrontaren bila, baleike. Eta haizearen norabidearen nik zuzen samar, esango nuke sartzen ari dela. Baina antzematen da, horre urak nasia daudela. Abrako urak horren nasia daudenean, hor kanpokaldean, mamitsuak izango ditugu. Bestea, Mikel, kalea hementxe daukagu, ere mutik zenbat egongo dira. Miliar diren bat, gutxiago, hor badaki zer jokatzen den, olatu handien surf txapelketa. Hortik gertu ez preseski hor, baina gertu oso gertu. Oso urri. Segundutxo bat orain, Orio eta Raul Lagunaken artean, beste bat atzetik Tolosaldea eta Donostiarraren artean. Oriok segundo bat bi, baina luzea hasi denetik, beti aurretik, Patxi Frantzesen emakumea. 35 palaterdian, Raul Lagunak, ea Orio, 6 metro. pasatxoan. Arraunek iruditzen zait, astelenean estropada handi egin zuela, beste txanda batean, beste kale hobean, baldintza hobeak izan zituen, baina asentatuta ikusi genuen, eta gaur hori baieztatzen ari da iruditzen zait. Bai, gaur ez dizkio sartu hori jo lehenengo luzean 5 segundu, 6 segundu, lau bosei, nolabait esateko. Baina estropada eremu bakoitzak badu bere mamia. Begira orantxe bertan, 24-25 kilometro, eta orain atzetik dute, txopatik, haize. Tolosaldea eusten baita ere, Donostiarraren aurretik. Eta ikaragarria izango dugu bukaera hau, Orio eta Raul Lagunaken artean, Ibon. Bai, joera ari nintzen esaten, Orio ari zait iruditzen. Azkeneko estropadetan baino bizixeago, Arraunean, ez diot gaizke bizixeago, eta Arraun berriz, beste estropadetan baino, erritmo bajuagoan ari dira. Bai, hori, kombinak eta hori gero, neurriekin eta lantzen dute prestatzaileek. 3 segundo, Oriorentzat. Aldeko haize honek eskatzen du, Arraunk eta kanporantz, baino palada pare bat biziago jotzea barrurantz. Bai, ematen du, orain, Arraun Lagunakek erabaki duela, lehen kale aldera. Baborrera ez da, bai. Ez, baborrera, ez. Estriborrera, bai. Estriborrera. Eta Tolosaldea eta Donostiarra ere parean dira. Nik orain Arraunek egin duen maniobra hau, ez dakit ez zote den berandu xamarren du. Oriotarrak ederkiari dira aprobetxatzen haien kalea. Beste datu bat, Donostiarrak bigarren kalea utzi eta garbi etorri da batimetrean ikusi dugu, ondo gehiago, korronte gehiago, hori da. Batez ere kanpo kaldean, Orio aurreti dator. Treneru bat, ia. Ontzi bat markatzen dugu GPS-ak. Eta aurreti da Orio. Oriorentzat ligako 5. garaipena izan daiteke hau. Eta izango da. Hor da Orio. Bai Orio. Bai Arraun Laguna. 10:42. Oriok, Arraun Lagunakek 2:60 euren gehiago, 10:45, anda Tolosaldea, bai Tolosa 3, bai Donostiarra 4. Hauxe da beraz, Euskotren ligako 7. jardunaldiak ekarri diguna, Orioren 5. garaipena, 10:42 Oriotarrentzat, eta zelkapen nagusian 3 puntuko altxorra izango dute Patxi Frantzesen emakume. Arraun Lagunak 2, 10:45 etxabei prestatutako emakumentzat. Tolosaldeak 11:06 eta Donostiarrak 11:06 eta 87. Eunekoek erabaki dute, Ibon Gaztañazpi, 3. postu hori Tolosakoena. Zoragarria estropada, eta horre ikusten da, begira ez du izango, inoiz ez bezala, baina jota bukatu dutela, eta iruditzen zait, bi taldeen bertsiorik onenetako ikusi dugula, eta leia oso estua, erabakigarria beharra da, Mikel, Orio Ziabogan segundo bat atzetik sartu da, eta atera eta segituan segundo bat hartu du,
eta, bueno, iruditzen zait horrek eman diola edo asko eman diola. Kale ere oso ondo aprobetxatu du. Bai, nik uste dut gero Orio barrurantz estriborra bilatu duela Nadeta Agirrek korronte gehiago bilatze aldea. Eta asmatu egin dute, dudarik gabe. Eta zailkapen nagusiari begira, 26 puntu orain Oriok, gaurko garaipenaren ostean, eta Arraunek 23. Gero errepasatuko ditugu datu guztiak, hementxe dira, Oriorentzat 10, 52 eta 56, bigarren Donostia Arraun Lagunak, 10, 54 eta 80, 2 eta 34ko diferentzia, ontzi eskaz bat, hirugarren Tolosalde 11-0-5, laugarren Donostiar 11-0-6. Zailkapen nagusian orain, Oriok 26 puntu, 5 jardunaldi irabazita, berdinketei begira hori garrantzitsua da, badakizue. Gero Arraun Lagunak 23rekin, Donostiarrak 12 ditu eta Tolosaldeak 9. Oso garaipen ederra, irudietan ikusten duzuen Patxi Frances entrenatzaileak prestatutako emakumeentzat, posik izango da entrenatzaile Donostiarra ibon. Gaur, Liga Erdia 7. estropa gaur izan da, 14 izango dira guztira, eta dagoeneko Oriok alde erabakigarri ez da gutxiago hori gari, baina oso polita du, 3 garaipen gehiago, 3 puntu gehiago, eta gero horri ikusten da oso zaila dela, ikusita treneru bakoitzaren maila eta errendimendua, ez dirudi erreza Donostiarra edo Tolosaldea bien tartean sartzea. Donostiarra gertu ibili da, zenbait estropadetan, baina ez dirudi erreza. Bai, ematen du Tolosaldeak tarteka, lortzen du hor, lehiakor izatea, eta hori baliotsua da. Horrek esan nahi du Erostarbe eta bere emakumeak serio ari direla lanean, eta probetxuzko lan egiten ari direla. Nahiz eta azkenak izan, zenbat eta lehiakorragoa agertu hemen, ordun eta indartsuago, lasaiago ez dut esango, playoff batera inorrez doalako lasai, baina prestatuago, asentatuago, joango dira, eta hori haien mesedetarako da, dudarik gabe, kontuan hartuz aurten playoffean, bai Galizia eta bai ETE Ligako 3. izango dituztela aurkari eta ez txapelduna. Aurrera Sara Gandara! Nadeta Agirre, zoriona. Eskerrik asko. Bueno, Euskadiko txapelketan antzara aterata? Bai, azkenen Euskadiko gertatu zaigun, gure aurkari zuzenak beste tandan genitula, eta pena horrekin geditu ginen, jakin nahi genuen baita ere estropadatan nola dengo ginen, ze azkenen 17 segundu horiek, nik uste etziala oso realak izan, eta gaur hemen danak tanda berdinen, arantzatxo hori kenduta. Bueno, 5. garaipena, ligan, zailkapen nagusia aldea ondituz, haze buia dagoen eben, Dana ondo joaten ari da Oriorentzat. Bai, oso guztua gaude, gaur egia da, estropada hemen lehenengoa diskukatze genuen, da guretzako berezia zen, lehenengo kale hortatik ez geha oso ondo atera, rebotea hundiakin, da estropada gogorra izan da, guria ez detuzte eman deunikan, ez geha oso komoda jun, baina, garaipena dakau, tartiarea handitu dugu ligan, eta oso guztua. Eskata azaldu diazu orain, ez? Baina branka sorparean, bueltakoan, poparian, estriborrera eginda, korrontaren bila dozen. Nik uste hor aurrenengo largo hortan, ziabogatikan ja ondo atera gehala, eta horrei utzi dio, zaila genuen, ez genuen ondo bilatzen gure burua, eta nahikoa lan izan de, baina gero guztat. Zorionak, segi bandera astintzera. Eskerrik asko. Patroien zelkapenean gaur 4 puntu eman dizkiote Nadeta Agirreri, Nerea Perezek 3 bildu ditu, Maialen Amondarainek 2 eta Andrea Astudillok bakarra. Eta orantxe joango dira poliki-poliki, sariak biltzera, izan ere gaur arrantzarik onena Oriok egin dute, bai Nadetek patroi bezala eta baita talde osoak garaipenarekin, eta getxoko 14. ikurrina lortuta. Palmarezerako Oriok orain 3, San Juan da buruan 6 garaipenekin, Oriok 13, eta bestetik denbora, noski, ezin dugu konparatu bestaldeko eremuan Portuzarraren aurrean egindako lehiarekin, Oriok 10, 52 eta 56. Nadetek bestekako bat eman dugu, Mikel, errepunpa eta errebotea esan du hemen lehenbiziko kalean, eta alaxi da, eta lehen hori helatzen, Errepunpa gaur horrelako olatu handirik ez dago, baina badagoela.
batez ere kontra, horrek ura nahaztu egiten baititu. Hori da, lau luze eginda, gizonezkoen lehian nabarmenagoa, eta gaur ez dago metroretik olatuekin gabiltza. Hori da. Metrotik orako olatuekin, hor alde izaten da kale batetik bestera. Bueno, patroien zelkapenean, Nadet Agirrek 19, Nerea Perezek beste horren beste, 3. Andrea Astudillo 17rekin, eta gero ja koska handia dago, eta Aiora Zorozabal, Tolosakoak 5 ditu, Amondaraine Tolosarrak 4, Barriusok, Tolosarren beste patroiak 3, eta Natalia Tubiok ere, Donostiarraren patroi galiziarrak 3 puntu ditu. Oso lagungarri izango da, nire ustez, Orioko taldearentzat, ez gaurko bandera irabazi dutelako, Getxoko Ikurrina, ez zailkapenean puntu bat gehiago dutelako, baizik eta, bueno, txapelketa baten, egun bakar batera, naiz eta orduan baldintzak bereziak izan, txanda ezberdinean, eta bar, beti garaileak handik indar gehiago hartzen duelako, konfiantzarekin agertzen delako, eta, bueno, favorito bezala doanak edo, irabazten ez duenean, hori antzematen delako. Hori orentzat, gaurko hau, oso pausu garrantzitsua da, eta esan daiteke, errenta oso garrantzitsua duela Euskotren Liga irabazi izateko. Oraindik esan bezala, 7 estropada falta dira, baina 3 puntu altxorre handia da. 3 puntu, 3 garaipen, nola nahi ere, aipatu dugu, Orio Karantza hori atera duela, baina iruditzen zait, Arraunlagunakek aurrera pausua eman duela, azkeneko ligako asteburuan, Orio nik uste dut kolpe handia jo zuela, 2 estropadak, modu ondrosoan eta nahiko eroso irabazi zituen, eta azkeneko estropada 2 estropada hauetan, nola ez, Euskadiko txapelketan, baina gaur ere, Arraun ikusi dugu, asentatu bat, Etxabek egin zituen aldaketei jarraipena eman dio, eta iruditzen zait, ez dela ligako azken asteburuko Arraunlagunak izan gaurko. Ez, eta gero bestetik antzematen da, arrobikoekin eta joko errezagoa duela alde horretatik Oriok Arraunlagunakek baino, eta Arraunlagunak pentsa daiteke, behar bada arriskutsuagoa izan daitekela, Euskadiko txapelketan izan bezala, seguru asko irailean Donostiako lehiari begira igon. Bai, hori da, lehen aipatu dugu, Euskadiko txapelketarekin alderatuta aldaketa bat egin duela. Naira Martin, sartu du 3. tostan Etxabek, alegia, Mikel, aipatu duzun moduan, arrobiko arraunlari bat. Eta horrek ekarri du, Laura Jaramillo, lehorrean geratzea. Bueno, hori jotarrak hurbildu dira, agintarien ontzira, eta patroirik onenari eskainetako saria izango da lehenengoa, Nadet Agirre jasoko duena esan bezala gaur 4 puntu bildu ditu, eta orain Nadet Agirre, Orioko patroia eta Nerea Perez Donostiarrakoa, 19 punturekin dira zelkapenaren buruan, baina elastiko urdina, EITB saria baita jokoan dagoena, hori jotarrentzat. Eta gauzak horrela, esan behar dugu, bataz besteko haizeari buruzko datu ere badugula, 18,7 kilometro orduko, eta nolabait ez da izan aparteko ufada berezirik, baina haize hori oso konstante, oso modu jarraia. Ia 20 kilometroko haizea, momentu batzutan gehiago ere bai. Begira bandera hori. Hor antzematen da. Tenik gabe. Hor antzematen da. EITB saria, patroirik onenaren saria emakumeen Euskotren Ligan. Hor da, Nadet Agirrek jaso du. Pozik da. Eta usta ederra berarentzat gaurko hau. Aipatu dugu, Mikel, nobedaetako bat, June Aranbarri. Beste hau Zumaian eta garaipen handiak lortutakoa. Ondarrutarra. Berez, eta horre bili da urten gerritako puntara batekin eta lesioa gainditu ezinik eta badirudi, hortxe, bere tokia edo bilatu dela edo ari dela bere onera etortzen. Eta berehala jasoko dute Ikurrina. Inigo Urkizaren eskutik Getxoko zinegotzia dugu bera, eta orantxe jasoko du Ikurrina, eta arrantza bikaina gaur Oriotarrek hemen Abrako uretan eginikoa.
Hortxe da, Getxoko Ikurriña dotorea, Jose Antonio Agirre lehendakaria zenaren omenezko, estropada honetan Garaile, Oriotar. Ze posa, Ikaragarria. Aurten post irabaziagatik, lehen bizigoa bailitzan. Horre itxaso asko nobita bera ere. Nortasun handiarekin ari dira Oriotarrak konfiantzarekin eta ez dago aitzaki bat bera ere Aurten badakigu, Mikel, jartzerik indako lanari. Santi Zabaletaren aro paro eta oso on horri, nolabait lekuko hartu du. Patxi frantzesek aldaketa asko izan dira, taldea neska askok, arraunlari askok, utzi zuten beste asko etorri dira, eta kalitate handikoak izan arren iruditzen zait ez dela erreza izan, azkenen 8-9 hilabetean talde bat maila honetan jartzea. Naiz eta puntako arraunlariak izan. Horrek beti errazten du, noski, baina ez dela erreza. Eta arraun lagunak handi honi irabaztea, Berriro esango dut, iritu zait, arraunek gaur bere arpegirik onena erakutsi duela berriro. Bueno, estropada polita datozkigu, emakumeen lehian, gizonezkoak ere orekatuta, eta aurten zelkapenak bero-bero ditugu. Ea ba! Nadetek agindu eman, eta gora arraunak, zorionak Orio, Garaile, gaurko honetan, Eusko Trenligako 7. jardunaldian, Getxoko 14. Ikurriña, Oriotarrentzat izan da. Iragarkiak eta berehala Jaun Andreok, Eusko Labeligako estropada eskainiko dizugu, Getxoko 44. Ikurriña izango dute, jokoa.